Naria Arirletan. Bueno, goizean goiz jaitsi ditugu ahuntzak eta momentu honetan jateko ordua da. Orduan jaten emango diegu. Alpapa emoten gabiz, esnetarako oso forraje ona delako. Gure ahuntzak Murciano Granadina arrasakoak dira. Kasu honetan Euskal Herrian bertan erosi genituen, orduan ez dute behar izan adaptazio handirik. Normalean klima lehorreko animaliak dira, beraz bakarrik ateratzen dira zelaira udan eta lehor dagoenean kanpoan. Oso ahuntze esnetsuak dira, gainera oso berezitasun handia dauka beste esneekin konparauta oso desberdina delako. Momentu honetan egiten ditugun gaztak dira gazta freskoa eta pasta blanda deitzen den beste mota bat. Jendearen erantzuna oso ona izan da eta gauza berriak aztertzeko beti gogoa aukiketen dugu, ez? Orain ikusiko duzu pizkatxo bat gazta freskoa zelan egiten dugun. Tanke honetan gure esnea dago, hotzetan dago, mugimenduan dago, konserbazio ahalik eta honen aukitzeko. Esne hori gero pasteurizazio prozesu bat egingo diogu eta ondoren gure gaztak egingo ditugu. Kamera honetan gaztak ontzen ditugu. Hemen ikusi ahal dituzue gaztaiak eta daude denbora desberdinarekin. Orduan, momentu desberdin horretan ikustiko duzue aldaketak daudela itxuran. Eta barnealdean ere aldaketak egiten ari direla, eta zaporeak eta testurak eta aurrera doazela. Gazta produktu oso naturala da, azala ere jangarria da, gainera beste toketxo bat ematen dio. Gazta samurtxoa da, ez da biguin-biguina, eta oso malgua da. Erabili daiteke pikatzeko postre bezala, baina baita ere sukaldatzeko orduan, laban barazkiekin, haragiarekin, plantxan ere bai, orduan aukera asko ematen digun produktua da. Beno, hau gazta freskoa da eta formato bi egiten ari gara. 500 gramokoa eta 750 gramokoa. Oso errez jatetan produktua da, umeeri asko gustatzen zaie eta super osasungarria da. Ez dauka ia laktosarik, oso gantz bajukoa da eta digestioen aldean ere oso erraz digeritzen da. Gure gazta aurkezpen honetan eskaintzen dugu, paperean doa, denda txikietan saltzen dugu normalean, hori da gure helburua, eta herri desberdinetan banatzen dugu. Arratia partean denda asko dauzkagu, Zornotza, Durengo eta Badiñon, eta Gasteiz aldera ere joaten gara. Beno, Joseba, espero dut gure produktua dastatzeko aukera aukitzea, eta hemen otxontzen egongo gara zure zain nahi duzunerako. Venga, eskerrik asko, agur!